Altxa, egon da araien. Zuek, elkarrekin egon zineten bikote bezala, eta erderakada bat eginez, denbora bat hartu zenuten. Denbora bat ez zen egitena, noiz bukatuko zen. Gaur, bukatzen da, momentu hori. Pasatu zuen momentu bat, denbora bat, aldenduak, baina hitz egiteko gunea da. Denbora bat pasa dute, bananduta, eta denbora hauekin gertatzen denez ezakigula noiz bukatzen diren, orain gertatzen da. Erdike a erdi
ezazu entzun. Harrigarria bi pertsona hauek nola banatu ditugun. Zuregandik hain gertu eta ni zuregandik hain gertu. Gertu ta urrun ta gertu, zer oteren bazenekin. Ni urrunduz ta urrunduz joan naiz, urrun emekin. Lehen gitarra ta saxofoi hotxa, entzuten nituen beti. Ta orain musika bera entzuten dut, baina intermitenteki. Baina denbora bada, ta gu kantari bikatu. Ez diezadala azken balada, hau inorrek